Vale, a ber, orduan, teorian, zuzenean gaudea, dena entzutenen, ondo doan, eta bar, eta hasiko gara gaurko zuzenarekin. A ber, hasieran minifaio txikitxo bat izan dut mikroa itxaretan. Vale, a ber, orduan, teorian, zuzenean gaudea. Vale, ondo entzute zait, orduan, kaixo launak, hemen gaude bueltan, horren honetan, bi gauzak eragusteko, alde batetik proiekta gure izeneko joko bat, eta beste alde batetik nik Euskal Encounterran eramango dudan gitaragoa gutxi gora bera guzteko, baina lehenik eta baina azalduko dizuet pixka bat zergatik ez dudan egin bat goizan, eta beste bat arratzaldean atxo esan nuen bezala, zeren eta atxo edo eren egun esan ez dut goratzen, atxo arratzaldean joan nintzen tipo bateri, telebista bat egitera, gutxi barru bideo hori ja ikusgarri izango duzuela kanalean. Bale, ja behi betez aprobetxatuko dut telebista gaztelaniaz dago eginda, tipua ezekielako euskara, baina gero subtitulatu dut dena euskarara, beraz, lasai. Orduan badarama eta txoarratzalde osoa, gehi gorgoz osoa, editatzen eta abar, igota dago ja YouTubera, oraindik ez dut publikatu, detailetxo batzuk falta zaizkit ja zuzenean YouTubeen egin behar dudala. Eta hori ja zuzen hau egin ostean egingo dut, eta orduan ja posible izango duzue ikustea. Espero dut ja gaur gauerako ja bukatuta izatea, eta bergo izan ezer egin beharrez izatea. Orduan, ba, bueno, ikusiko da, zelan doan gauza. Orduan, guazen erakustera alde batetik Euskal Encounterran eramango dudan egitaragoa gutxi gora bera, vale? Aldakorra da, egun pare batzuetan lan egin behar dudalako, ustot azkenen egingo dugulako Gamerauntxeren aurkezpena, ez nago oso ziur, moztot egingo dugula, beraz, zozer alda daiteke hortik, baina, bueno, ikusiko da. Orduan, pasatuko naiz eszenaz, eta ikusiko duzu alde batetik neu, eta atzekoa, espero ondo ikustea, konprobatuko dut, ba, bueno, gutxi gora bera entzuten. Pare batzuetan lan egin behar dudalako, ustut azkenen egingo dugulako Gamerauntxeren aurkezpena, ez nago oso ziur, moztot egingo dugula, beraz, zozer alda daiteke hortik, baina, bueno, ikusiko da. Orduan, pasatuko naiz eszenaz, eta ikusiko duzu alde batetik neu, eta atzekoa, espero. Bale, orduan ondo ikusten da, bale, orduan hemen deko zue. Hauek dira, bueno, lehenik eta baina apuntatu nituen gaztelania ez dago testu, badakit, baina, bueno. Hemen lehenik eta baina intereseko gauzak apuntatu nituen, eta gero ja gutxi gora bera organizatu egin nuen neure burua. Orduan, Euskal Encounterra 22an hasi egiten da, 22a dala asteazkena, guerdiko 4etan. Ez ban nabil txarto, nik hartu dut akreditazioa online, eta ez badut txarto egoratzen, behiratu behar dut gorre hori, horrekin saltu nahitek ordenagailuan sartzeko eta baina gero aldatu behar dut akreditazio fisikoagatik, Euskal Encounterran akreditazioa txarterantzeko batzuk dira. Orduan, espero dut alik eta lehen egitea, espero dut hori post edo segietarako konpronta izatea. Ea, hau ikusi dut, hau da daude Oculus Riftatik dituzte Alien Isolation jokarekin uste dut, eta egiten dutena da zure pulsazioak neurtu eta abar, entxufatzen dizute makina batera, guzti hori neurtzeko, eta nahiko interesante izan daiteke bideoarin bat egiteko. Ez dakit hemen egingo dudan, edo hortik topatzen dudan zulo batetan, orduan aldudan bezain pronto, joango naiz, pasatuko naiz hemendik, eta egingo dugu, eta gero, 7etan, gutxi gora bera, aproximatuta, hasiko gara, bere momentuan garik botazidan propuesta, Pokemon joko bat, 24 ordutan pasatzeko. Orduan, izango da lehenengo eguna, beste egunetan ezin dudalako egin, 25an lan egin behar dut, 24an lan egin behar dut, eta 26an, hemen ez dela gertzen, baina 26an bukatu egiten da, baina 26an ere lan egin behar dut, beraz, imposible egun hauetan egitea,
Beraz izan behar da egun hau, bale? Eta gainera, bueno, gauza hauek ez galtzeko, egun honetan izan behar da. Hasiko da 7etan gutxi gora bera, eta amaituko du 23an, arratsaldeko 7etan. Gero dekogu 8etan, konferentzia bat, deitzen dela Introducción a la Simulación de Vuelo Profesional, dela, tipo batzuk, ez bana hiltzarto, indutela simulazioko servidore bat, horrelako zozer, eta bizkat azaltzeko, eta uste dela direra 2 ordu horrelako zozer, ez dakit, ordu bat, o 2 ordu, demora soberan badaukat, eta hemen ez badut frogatu, bari, zaitu nahi zau frogatzen, baina Eta gero, 11 inguru edo, zuzenekoa, edo zozerreko zuzenekoa, ez dakit. Egon nahi hitz egiten jada Sergiorekin. Eta, zozer pentsatu dugu hortik egitea, egin dezakeguna zuzenekoan. Eta ikusiko dugun, nola egiten dugun. Gero heltzen da 24a. Eta 24an ditugu tailer bat eta txarla bat. Alde batetik dekogu Arduino printbot, goizean 10:00 ordu 2etara, barikoan 24a. Bale, nik arratsaldez lan egin behar dut egun honetan, 4etatik 6-7etara edo, eta ez dakit honetara helduko naizen, 7etan justu azten delako. Orduan saiatuko nahi zertzen, nahiko interesante delako OnPerSource eta irudetako eskanerrak. Irudetako eskanerrak dira irudetako impresorentzako eta abar. Orduan nahiko interesantea da gauza, baina ez dakit 7etarako helduko naizen, espero dut baietz. Ezin dut jakin, baina heltzen nahi zondo, ez nahi zeltzen, ez ebez. Eta gero bestalde batetik, orduan egon beharko litzateke laranjas, baina hortxe. Eta gero alde batetik, egunero 11 inguru zuzenekoa, eta ikusiko dugu, Sergio egiten dudan, bakarrik edo honen delakoa. Gero 25era pasatzen gara, eta 25an daukagu tailer de irikimame, bale? Orain esalduko zer den, 4etatik 6:30 ez dakit helduko nahi zen, baina da heltzeko daukadan posibilitate bakarra, bestea goizan zelako eta goizan zer ezin dudalako. Irikimame dira, imaginatu, imaginatu antzinako rekreatibo makinak txikitan, eragusten dizute pizkat nola eginez, montatzen duzu zuk bat eta abar, sartzen diozu sistema, mame sartzen diozu barruan eta abar. Eta hori, pagiten, eta gero nahi baduzu, 150 euroren truke eraman dezakezu aparato hori, eta behar diren kable ezberdinak, eta nahiko polita, egia esan da, interesatuta nago, gustatuko ditzaidak ikustea, baina, ikusiko da. Eta, ez banaiz onera heltzen, pentsatu dut, ez banaiz horretara heltzen, pentsatu dut beste honetara joatea, dela Arduinoko tailertxo bat, eta dela Arduino Scratchen. Arduino da nolabaiteko sistema operatibo dela nolabaiteko sistema operatibo antxeko bat edo, eta adibidez, irudetako inprimagailuak erabiltzen dute, eta bestein bat gauza ere. Eta gero dekogu, ezak izen bat den, baina, ez ba nahi zertzen, dekot beste hau, ja nahiko ziur nagoela helduko naizela, dela irudetako impresorei buruzko, edo imprimatzeko hori buruzko txarla bat, nahiko interesante. Ikusten dut nik, ja gainera delkizunez irudetako impresorekin ibili izan naiz. En fin. Eta hori. Eta ero baita ere, hori, 23an, joder, 11etan zuzenekoa. Eta gero 26an ez dakit zuzure egiteko denbora emango dira, nik usten duzen ez dut ezer jarri.
ez dakitelako denbora emango dian edo ez, baina goizan lan egin behar dut, eta beraz, ba hori, ez dakit denbora emango dian edo ez, denbora ematen badit, ba zehatuko naiz egiten, eta zer ikusten, eta ba ezin badut ez, eramango ditut kamarak, xurazki Euskal Enterrarako mentzatuta daukat pare bat kamara gehiago erostea, beraz ez produktu horiek behizatea eta eramatea, eta ikusiko dut, nola egiten dudan egunero blogtxo bat, edo igual akumulatzen dut bideo guztak eta itzultzen izenean etxera, eta ja, nire burua deskantzu pizka hartzen duenean, guztialen bloga montatzen dut, bideo guztiekin, hau da, Euskalen konterrean emango dudala, bizitza osoa lo egin babe, eta aldoko naiz etxera, 3 egun jarraian lo egiten, eta ja gero, hasiko naiz hor, zera, bloa egiten eta bar. Eta orain, baia, geratzen dena, da... Kaixo, bai, kaixo. Posten nauzu bideo ikustea. En fin. Eta, ja, ba, bueno, ba, zuzenekoarekin azteko, jokoarekin azteko edo, hemen dekogu proiektaura izeneko jokoa. Joango naiz, orain momentu batetan ez beltzez ikusiko duzue, bale? Joko du jokoa, eta orain torian ja ikusten zaudete, malarikatua. Eta ingo diogu, kargar partida, baina lehendik eta behin jitsuko diote soinua, edo musiko beto esan da, kenduko diogu. Ondo, torian, ja, soinua ez dago, kargatuko dugu nire partida, dificultad media, bale? Jokoaren helburua da... bueno, a ver, jokoaren trasfondoa esan dezakegu dela, gizakiak lur planeta bizitzeko imposible bilakatu duela, poluzioa dela eta orduan, zure helburua da kolonia bat eramatea, bale? Eta kolonia hori aurrera eramatea. Orduan joan barza pizkanaka erakin ezberdinak eraikitzen, eta abar. Nahiko berde dago oraindik, bale? Early access batetan dago, kontuan izan. Estimen uste dut 2,3 euro inguru da bidera, baita ere. Baina, bueno, nahiko polita, grafikoki, egia esan da. Bale, behitu, osea, nahiko ondo egina dago, bai eraikinak, bai ura benetan super ondo eginda dago, super polita, reflejoak eta bar. Adibidez ateratzen bagara babes kupula horretatik, bale? Basten diguna, ba, euria dekogu, pantaiatik, hau Call of Duty Ghost, uste dut, esan nahi txartu, txalkurraren hau egiten zuten. Berbera, zegoen misio batetan erabiltzen zenuela traje aerodinamiko jatako bat, botatzen zinela, eta justo misio horretan dago euria, eta euria jausten zaizu zera, kaskoan edo, ba, efektu berbera hau lortzen dute, eta hau, hau indie joko bat da, eta flipatzekoa da, efektu hau. Ni benetan hori ikusi nuen Call of Duty, flipatu nun. Advanced Warfare lan ikusi nuen luces dinamikaz, ja, osea, que Dios nos pille confesaos. Orduan, nola du hau? Hau da gure erdigunea, bale? Hemen deko guk azteko eraikitzen gozak, eta hau da urrengo anilu kapa, anilu lerroa, edo, bale? Joan bargarera desblokeatzen. Hemen ikustitzatkegu materialak, eta dekogun diru kantitatea. Nola hasiko gara? Beti hasiko gara, etxetxo bat eraikitzen, bale? Hori dagoela menu honetan, daude ikusten duzuenez, menu hau, mezuak eltzen zaizun menu hau, eta beste menu hau, bale? Beti hasiko gara eraikitzen etxetxoa, nola? Menu honetan, dekogu kategoria batzuk edo ez, energia, gure eramango den dietak eta bar, jendeari, herritarrei, eraikitzeko menua, eta daude eraikin mota ezberdinak,
Hau, oraindik hemen ez dago, ematen du aurrera jarriko duela, baina ematen du dela teknologiak eta bal desblokeatzeko. Eta gero dago hau, dera estazioa, osea, kolonia hobetzen joateko eta bar. Denborarekin adibidez joren ja pizkanaka, zibernez pentsatzen, ja hauetako plataforma bat desblokeatzen, tokia zizet faltan eta bar. Bueno, amatarro zengatik. Orduan, nola egingo dugu, eraikin hau eraikitzeko, hartuko dugu hemendik, joango goda sozial jartzen duen menu honetan, eta klikatuko dugu honetan. Dela etxea. Hemen ikusten dugu, vale? Hemen nahi badugu jarri dezakegu daude. A ber, liatu gabe. Pizkanaka joango naiz. Hiru plantilla edo gehiago, hainbat plantilla sortu aldira, vale? Eta gero plantilletan sartu aldira moduluak, dauden moduluak. Batzutan gehiago, batzutan gutxiago. Oso honetan, bi. Zeintzuk dira, alde batetik etxea, nahi badugu jarri aldugula bat, bi, hiru, edo nahi ditugun beste, adibidez egin dezakegu. Hau, adibidez, jarriko dugu hemen, imaginatu. Hau hautatzen dugu eta esaten dugu hemen eraikin bat. Edo bi eraikin nahi ditut, bi etxe. Adibidez. Eta gero bestalde batetik, eta transportagailua, vale? Beharrezkoa dela, herritarrek, kolonoek, alde batetik bestera mugi arazteko. Orduan, badu beste transportadorea, hemen. Eta listo, orduan, erosiko dituzken materialak, kasu honetan ez ditut erosiko, nik momentuz ez dut behar etxerik, eta gero egin beharko nukeen gauza bakarra zinbletzateke hartu, eta arrastratu web printa, adibidez, hemen interesatzen zait, ezingo dut. Hemen ez ditu dalako materiek, eta adibidez hemen nahi dut, plaska, eta jarriko litzateke. Esaten ditezet, ez ditu dalako materialak, bale? Baina lasai. Orduan, behin ja erekin eginda, egiten dugu eskerreko zaguarekin mantendu, eta erekitzen zaigu menu hau, gauza ezberdinekin, guazona, eta irekitzen zaigu nolabaiteko Zuaitz batez, gogoratzen antzinean edo iten ziren Zuaitz teknologiko antzekoak edo eta bar. Eta agertuko zaigu bakarrik hau, kasu honetan, bale? Hasieran bakarrik hau, marroia den hau agertuko da. Hemen ditugu bi puntutxoa da, rosa, bi, hiru, lau, hori guztia, moduluen arabera eta bar. Bale? Orduan, biratzen dugu gainean eta esaten dugu, bale, behar dugu vincular kon kolono. Horrek zer esan nahi du, kolono bat beharko dugula. Bale, alde batetik. Hemen, kasu honetan ikusten duzu jarrita, baina orain erakutsiko dizuet nola. Eta kolon hori izan behar da, oberena, idealena, izango litzateke zuzendaria izatea. Bale. Eta gero bestalde batetik, deko jartzen dura vincular kon blueprint. Blueprint dela hau. Bale. Eta esaten dizu, esan behar da, recuperación de residuos orgánicos. Blueprint horri. Orduan, nola lortuko dugu guzti hau? Bale, itxiko dugu menu hau, momentuz, eta pasatuko gara beste menu honetara. Hemen ditugu hiru botoi. Hau ematen du oraindik desaktibatuta dagoela direla nolabaitean misio antzekoak edo ematen du, jarriko dituztela ez, dauden enpresa hauek enpresak dira, nolabaitean misioak emango dizkizutela, edo esango dizute igual kontratu antzekoak edo ez, eta esateko ematen badizkugu ez dakizen bat hauetaz, ez dakizen bat dilo ematen dizugu. Horrelako zoz ere ematen du hau. Bale? Orduan momentuz desaktivatuta dago, eta ditugu beste bi hauek. Hau, denda da, eta hau da kolonoen disponibilitate edo esaten duen bezala. Orduan, kolonoak esnatzeko, hemen ditugu, klases berdinak, adibidez, junior. Eta ikusten du dekogula, tipo hau dela versatil, operador H. Operador eta operador H. Kasu honetan, eraikinerako ez zaigu behar, esan dugulako alde batetik zuzendaria behar dugula. Orduan, ez, bilatu beharko genutke. Hemen, zuzendaria jartzen duen bat, adibidez, imaginatu zuzendaria dela, emango genioke despertar, eta emango genioke bai. Kasu honetan ez dut emango, ez edo interesatzen. Bale?
Hauek esnatzea 250 balio dute, hauek 500, hauek 1000, hemen ez dago inor momentuz, eta hauek 2000 esnatzea, bale? Daude nolaiten kriogenizatutak edo horrelako zoz, Ordun, behin kolonoa izan da, joango inateke hemengo menu goi hauera, eta hemen ditugu, ikusten duzenez, bi menu, beste bi botoi. Bata da, langileen lan egiten ari dauden kolonena, eta beste bat langabezian daudena. Joango inateke langabezien menura, Biratuko eta esango genuke zer da. Junior, senior, master edo super engineer gurea. Junior hartu dugu. Joangoaz junior eta esan dugu zuzendaria da. Zuzendarian. Eta hartuko genuke hemendik. Eta ona gainera arrastratu. Zuzenan arrastratu. Eta listo, momentuz, hau genuko genuke. Eta horren egingo genukena izango litzateke. Hau sakatu. Eta zuzendariarekin lotu. Zuzendaria uste dut edonor izan daitekela. Ez zein kasu ez nago ziur. Baina hoberena zuzendaria esatea da, noski. Baina oraindik geratuko litzaiguke beste rama hau, bale? Beste rama hau esan dugula blueprint bat behar duguna, dena recuperación de residuos. Horren joango ginateke merkatura, tech jartzen duen tokira, eta hasiko ginateke enpresa ezberdinetan begira. Hemen ez dago prefabricación de plásticos. Ez, zaigu interesatzen. Recuperación de residuos. Interesatzen zaigu. Klik egingo dinoke eskatlekoarekin eta erosi. Kaso honetan ez dut egingo. Ja, ez dut alako behar. Itzuluko ginateke hemen eta guk izango genuke menu honetan. Vale? Raman menu honetan. Egingo genukena izango litzateke herritarra bezala. Ezkerrokoarekin mantendu. Eta ona gainera bota. Kasu honetan ezin dut gatza delako, baina joango litzateke. Eta gero, herritarrarekin bezara, hemendik hau sakatu eta hemen lotu. Bale, eta ja dekogu blueprinta, dekogu eraikinarekin lotuta, nolabaitan esategatik. Baina blueprint hau funtzionatzeko herritar bat behar dugu. Kasu honetan herritar hau, recicladore izan beharko litzateke, ¿vale? Vincular con colono, ideal reciclador. ¿Compatible? Ez dago beti bakarren, ez da pertsona bakarren dezakena lan da, ¿vale? Ez da recykladoreak direnez bakarrekin egin dute hau, ez. Beti daude bi. Ez, kasu honetan bere homologoa edo bere lan egin dezakeen pertsona izango litzateke kultibadorea. Orduan, joango inateke lehen bezara, kolonoen menura, biatuko genuke rezikladore bat, eta klikatu esnatu, eta lehen bezala hemendik menu horretara eraman, eta lotu. Bale, hori da pizka bat, holan simpleena edo eraikin guztietan egin beharko duzuena, esan dezakegu. Gero, martxan jartzeko eraikina, bale, ea dekogun hemendik baten bat, hau adibidez, bale? Hau ikusten duzuen ez da pizkat aurreratuagoa, bale, hogein bat gauza, daude hegazkinak, basiko gauza berrera da, eraikin bat, kasu honetan bi blueprint ditu, eta zuzendaria. Blueprint hau da, eraikina egoera honean mantentzeko, eta hau lanarena. Hemen dekogu alde batetik, kasu honetan, piloto bat eta hegazkin bat, pilota bardon hegazkin argita garbi. Eta gero hegazkina ditu, beste puntutzatzuk direla eskudoak, eskanerrak eta abar. Ordun, nik orain nahi dut hau lan egitea. Nola egingo nuke? Eskumako blueprint gainean, eskumako botoia sakatu, bale, eta hemen ikusten ditugu dauden menu hau, dauden bat botoien bat gauza, bueno. Botoi hau da lan hautatzeko. Kasu batzuetan bakarrik lan bakarrein ahal izango du, edo bi, edo hiru, edo kasu honetan adibidez lau ezberdin egin ditzake, lau lan ezberdin. Interesatzen zait, hau, extracción de flora determinada. Bale, hautatzen dut, eta ok. Orain dekugu adibidez, hemen dekugu pausa, play, eta hau, dela, reiniciatzeko produkzioa. Bueno, bakaus honetan, hau interesatzen zaitan, play eman da, listo, hasiko litzateke, baina ingo luke behin.
Niri kasu honetan esaten dut, a ber, hau kontsumitzen du 30, bale? Honetaz, eraikinaren egoerataz. Baina hau aldi berean, konpontzen du, badidez frogatuko dut jartzera, 4. Eta, play. Eta listo, eta ja azten da, eraikina jazten da martzan. Ja, lanean azten da eraikina, eta listo, badoa bakarrik. Eta hori eraikin guztiekin basikoki, adiezdeko hau hemen, eta hau behatzen dut, a ber, ze metal ditut, hau ez daukat, titanio ezin dut egin. Burrina daukat, bai, play, listo. Eta bera bakarrik jartzen da lanean. Eta oran, eraikin guztiekin berdin. Berdin, osea, ez dauka, adiez, hemen, hau, ondo, bale, ditut lau egiteko, ba, lau. Lepo. Ez diot ondo eman. Ba, hau. Bamba, lau. Eta play. Eta listo, badago lanean. Eta adibidez hau, reziklar, burdina ez daukat. Zeukadez burdina iratuko dut. Organikoak ditut ez, plastikoak ditut ez. Ba, bale, momentuz hauek ez dute zer egingo. Hemen dauden guzti hauek ez dute zer egingo momentuz. Adibidez. Eta hemen dekogu, bueno, hainbat eraikin. Behin, ja, lehenengo etxea jarrita, gure larritasuna, janarian dago, ez? Janarian lortzean, bale? Baina, bueno, orain, jendea esazerratzeko, behiratuko dut komentarioak bada espada. Holan, orain arte dudak izan badituzue, mesedez, aprobetsatu orain, eta bota nik erantzuteko, bale? Momentuz, ea zer dudaren bat dagoen, edo zer demontre, aprobetsatu orain, mesedez. Pena frantzesez ez egitea. Kaixo, lagun. Demora emon, nahi baduzue, egingo dugu frantzesez beste zuzenekoren bat edo. Demora emon, bale? Osa, lasai. Ikusten da, gustatu zitzaizuela frantzesez egitea. Zuzeneko batetan. Bale. Bordu, momentuz dudarik ez dagoenez, ikusi dudanez hau ez badu plufegote egiten. Ba, urrengo atala izango litzateke janariaren movida. Kasu honetan, ikusten duzuenez, ba, neu badaukat hemen pizkat konponduta, bat egunetarako, eta bar. Nola lortzen dugu janaria? Nola lortzen dugu ura? Nola debontere? Bale, egin beharko genukene izango litzateke alde batetik eraikin hau. Bale, eraikin hau da, hemen eraikinen tokian, recursos, hau, granja de algas, jartzen duen, bale, maten duzue, eta eraikitzen duzuen. Kasu honetan, egingo duzuena da, algak kultibatu eta algak sortu. Bale, jateko algak sortu. Bale, hau emango dizue, bai, egun janariz, algak diren janaria eta bai ura. Bale, eta elikagaiak dekote uneko bat dana bai hidratazioan, bai gozetean edo asetzen duena. Orduan gero eta janari gehiago eta hobeagoak eskaini, herritarrak edo kolonoak gero eta hobeto egongo dira. Kasu honetan hasieran beharko duzuena izango da janari hori jalgak erosi, bale? Hemendik egun erosi, egun behar direlako, egun eta egun eskrementu, bale? Orain azalduko zen nondik datorren hau. Orduan, hasieran erosi beharko dituzen, baina gero, nabearekin, hauek aurrituko dituzu eta hauek prozesatuz, emango dizuete behar duzuena zera, hau egiteko. Bale, orduan badekogu algak, behar ditugula, baina falta zaigu, esan dudan bezala, falta zaigu, hau, teorian hau falta zaigu. Falta zaigu, ziur. Figatu eraikinean jarri duguna hemen. Recuperación de residuos. Zeratik esango ote da. Kasu honetan, honek egiten duena da, herritarren edo, residuak batu, eta erabiltzen dira residu horiek fertilizante bezala, bale? Ongarri bezala. Nolen soberakinak, da kasu honetan kolonenak.
kolono bakoitza soberakin bat produzitu egiten du, bale? Eta hori da guk batzen duguna ongarri bezala erabiltzeko. Etxe bakoitzean, por cierto, bakarri 50 kolono sartzen dira, beraz alde horretatik adi egon, bale? Eta orduan ja, itxarotea da, egun izatera, eskumako klika, eta egun dekogunean, klik eman playera. Eta hau emango dizue, hainbat zikloak, bale? Hemen produkzioa eta bar eguna, 24 ziklo ditu, eta produzioa hainbat ziklo behar dira sortzeko. Kaso honetan, hau 3,6 ziklotan egina dago. Orduan ematen digu hau, eta bine hau ematen digula, hau egin dezakegu. Orduan, hau gastatzen dugu, 3,5 ziklo pasagaztean, hau emango digu, bai janaria, bai ura. Baina, uronekin, ikusten duzuenez, ez dugu izango soberan. Orduan, nola egiten dugu gehiago izateko? Beste erekin honekin, bale? Erekin hau da desalinizazio planta bat, bale? Urarik atza kentzeko eta da botoi hau. Jartzen dugu, erekitzen dugu eta berdin. Kasu honetan, behar dugu desalinizaziorako prozesua edo blueprinta eta eraikina egoera honean mantentzeko blueprinta. Honagoaz, hauek hau mantentzeko eraikinetan eta hauetan jarri bederatzi momentu oro lanean egongo direlako. Eta orduan, horretaz, produktik kiltzen duzen. Baina nuizan behin begiratu, hau zeroltzen danean, hau baino harinago doa, hau baino hobeto doa, eta heltzen da puntu bat nun hau zerora heltzen da. Eta hau zerora heltzen denean, hau gelditzen da, eskateraikina hobeto arte, baina zuek berriz martzen jarri beharko duzue. Beraz horretan adi. Eta behin, eta ja, orain, adibidez, ja, badekogu, jarriko dut hemen, jarrituko dut hau egiten, bale? Badekogunez. Bale, adibidez, behitu, komentatzen duena, azenarioak ematen dute hidratazioa 2, nutlizioa 2,5 eta moralare ematen dute 1. Ez dago txarto, baita ere diru asko eta horretarako erabiliko dut, behar dudalako dirua, hau momida guzti hau desblokatzeko. Orduan, orain janalia dugu, baina nola egiten dugu gure langileak hartzea oso errez. Menu honetan, behitu, sardezka eta labana dagoen honetan klikatu. Eta menu hau zahaltzen zaigu, bale? Nola egiten dugu? Hemen dikatzen dugu janaria, eta ona eramaten dugu, bale? Eta hemen jartzen zaigu. Orduan, behin emendeko gura janaria, algak eta ura, hartzen dugu, eta plan ba, hor klikatu. Eta ikusten duzunez ja, menu honetan, hau jarri zaigu azenarioa. Gero, egin behar duzuen bakarra da, hemen klik, eta orduan, menu hau ere, eskaitzen hasi egingo da. Eta gure herritalek menu ezberdinen artean hartuko dute oberena edo ez dakit nola egingo duten. Gustoko dutena edo dena delakoa. Hor arte, janariaren aldeko arazoak edo gauzak. Hauken pizkal salduko dut guzti hau, sobrandeko gulako. Baita be hau. Eta zein da espeuton arte ondo joatea gauza. Hori da basikoena edo kolonia horrela eramateko. Eta ikusi duzuna orain egin duguna da produktu batzuk saldu, dirua irabazteko, zera, gure kolonia aurrera joateko, eraikin bertiak sortu ahal izateko, eta bar. Bale. Urrengo urratsa zen izango litzateke, hangarra sortzea, bale? Astiro, dudak badituzue bota, joango naiz begiratzen atal bakoitzan bukatzen dudan bitartean, atal bakoitzan bukatzen dudanean, joango naiz begira zuen dudak argitzeko, bale? Orduan, dudak joan botatzen lasai gabe. Kasu honetan, ja bukatu dut, beratuko dut, ikusten dut ez daudela duda bat berabez, momentuz, bale? Orduan, jarraituko jarraituko dut jokoarekin, orain itzultzen zaidanean, bale, behin pantalla zuzuria, bale, itzuli zait. Gustatzen zait menu hau zabalik izatea.
Eta orduan urrengo urratsa izango litzateke, hau ez, hau da plastikoa, ez da? Bai, bale. Orduan, urrengo urratsa izango litzateke hangarra egitea. Goaz, hau da hangar alfa, goaz ona, hau ez, barkatu, ona, eraikinena, eta goaz honetara, dela hangar alfa. Eta behin egiten dugula, egiten dugu holan, eta ikusiko dugu 3 botoia. Bueno, zuzendariarena, eta bi blueprintak. Piloto eta tekniko. Hau da, egoera honean mentetzeko eraikina, eta hau da, hori, hegazkina sartzeko. Erosten dugu hegazkin bat, goaz dendara, goaz ship, goaz ona, klik, egiten dugu lan, plof, klik, comprar eta aurrera. Zaukainolako misteriorik hau, nahiko horrezan ikuste. Botatzen duguna, linkatzen dugu, jartzen dizkiogu gauza hauek, hemen hau ez dut jarri oraindik, ez dut asko behar, baina, momentu zor dau. Eta, zer deko hau berezi, ikusi duzuenez, hemen misio ezberdinak ditut, bai, esaten den estación de flora determinada, da, joaten dira, eta joaten dira floraren bila, eta adibidez duela gutxi lortu dut, hau, ja, prozesatu ditut, eta lortu ditut hasiak, eta horregatik ditut azenarioak, eta hau da, azenario deterioratuak edo, bale, eta horrekin hasiak lortu ditzakegu, gero, fruitu gehiago izateko, hemenik, doazte, bilatzen dute, eta atxotan aurkitzen dute, eta askotan ez dut aurkitzen. Beste alde batetik teku burdin zikinkeriak batzeko, gero hori hemen prozesatu egiten da, ekin honetan, eta lortzen ditugu burdin zati ezberdinak, eta batuz, goaz, metalak lortzen. Gero deko hau dela burdinen bezala, baina plastikoekin, eta beste hau dela berdina, baina organikoekin. Organikoak prozesatu ematen digute ehun algak eta ehun ongarri, eta horrekin sortu dezakegu janaria, baita ere. Kasu honetan momentuz ez dute zertara bidaliko, baina nahi dut, gustatuko litzaitake, bidaliko dut plastiko gora, orain joango gara plastikoa batzen. Bizkanaka hau martzen jartzeko, saio honetan. Bale, eta ikusi zuenez nola eraikina igo da, eta joan egin da. Bale, orduan, onaren inguruan ja beste lau eraikin ditugu. Alde batetik hau, dela hasiak lortzeko, alde batetik hau, plastikoak errefinatzeko eta abar. Hemen, honetan da erreziklatu egiten dira material ezberdinak eta gero lortzen duguna, badibez plastikoak hemen refinatu esaten dut zozer esateagatik, baina horrelako zozer eta horrekin polimeroak lortzen ditugu. Eta gero, hemen, polimero horiek edo eta kasu honetan burdinekoa da, burdina batu egiten ditugu, burdina ezberdinetan, eta goaz mineralak lortzen, ditugu mineralak. Plastikoena izango litzateke, hau, ez dakit. Plastikoak polimeroak bakarrik erabiltzen dira, egia da, ez ebez. Hau da, hau, eta hemen falta zaidan izango litzateke hau, baina, hau momentuz prizik ez. Nahi dut, hauetako bat desblokeatu, investigazio gela egin izateko ziur, joan algarera gauza berriak investigatzen eta bar. Gero horretaz aparte, baita ere, hangar ezberdinak egiteko eta ezinak ere ekitzeko, nik nire kontura, klaro. Orduan gauza da, pizkanaka gero eta independienteagoa izatea enpresen gandik. Orduan, hori da, pizkan ja, erdimaikoa edo nik esango nuke, nola baitean erdimaia, jokoaren erdimaia, kostatuko zaizu hasieran asko, baina lasaitasunez hartu, kontrolatzen egon janariaren gauza, porque demendeko zuen janaria, hainbat egun honetarako ematen du, eta amaitzen bada, kolonoak pizkanaka txartua gora doazte, beraz,
hori kontrolau ondo arazoak ez izateko. Hemen egingo dugu refinado de plástico, abitu jautsi diot, primera. Eta emango didate konglomerado bat, eta konglomeratu hori hemen refinatuz lortuko ditut polimeroak. Eta polimeroekin, gero gauzak egin. Eta hori ja nahiko independiente bilakatzen gaitu unibertso honetan edo joko honetan egia esan da. Ja behin horrelako gauzak ja zuk egin ahal izan, zure demora beharko duzu, baina zure kontura egin ahal izango dituzu gauzak eta ez duzu zergatik hainbat material erosi beharko. Bale? Gauza da, eraldiak ez bata eta espizaren botoia ez du oraindik ez. Ematen du jarri nahi dutena, baina oraindik ez du funtzionatzen kasu honetan. Orduan, orain hasieran pizkatzea pozoa da, egon barzalerako hemen plan estanko denbora aurrera eramaten. Eta ez da bat ere eroso. Baina, bueno, dagona da. Orduan, momentu zonarte ondo espero dut, galderak bota, beldur gabe, eta orain, biratuko galderak gauden, eta galderak ez badaude, beste menu dela faltadana, nik uste, azaltzeko. Hau da pizka bat, hemen ikusten duzunez, energia eta bar, bale? Orduan, beste menu orain azalduko du, momentutxu baten, biratuko dut galderak gauden, kaixo, bingen, zuri ipe. Ez bazara enteratu, proiektaura da jokoa, nahiko entretenigarria. Momentuz, hobetu behar dute pizko bat speed botoia hori beharrezkoa da, asko nabaritzen da, botoi horren falta dagoela, ez egoteko hor itxaroten eta ordua galtzen pizko bat tontuak bezala, baina bueno. Hau ez dut oso ondo, ikusten dut botoi hau bezala dala, eta ez dakiten zer ikusi izango duen, ziorazki baiet, eta ez dakit igual hauekin desblokeatzen joan izango duzun teknologia berriak. Hemen bedatzetik ez da pasatzen, orduan nik supusatzen dut, eraikinak, kolonia eta corporation. Nik uste dut hemen teknologia ezberdina joango galtzara honekin erosten, eta horrekin ja kolonia hobetzen joan. Ematen du horrelako zehozer. Ikusiko da horrela gozera ematen zer den, baina ikusiko da. Hori da nire espekulazioa. Baina, menu honetan ez negoen, baizik eta beste menu honetan, baina, hau ja hausarein azalduta, energia, guk ziklo bakoitzean hainbat energia sortzen dugu, eta, behitu, generagailua egun egiten du, amplifikadoreak daude, akumulatzaileak, eta gero daude bateriak gehiago gordetzeko. Kasu honetan gero bateriak gehiago jarri aldira, hauen gainean, eta bar, bueno, gauza ezberdinak. Eta hemen gastatzen da alta bat kupulan, kasu honetan momentuz 0, ez da behar, eta hemen da, da gordetzen dana. Bezen da pezkanaka beharko duzu ez ziur nago. Herritarrak, hau ez dakit oso ondo zer den, bostun da, hau ez dut inoiz mugitzen joan, eta hau bez. Hor nago bi ezin ditu azaldu, baina bueno. Risk hau, ez dakit oso ondo zer den, ez dut inoiz ezberdin ikusi, baina ikusten dudan ez dago kupularen irudia edo, eta nik, hola pizka bat ideia airean botata, nik uste dut, egin nahi dutena da, energia gutxi duzuenean, edo ez duzunean produzitzen behar duzun energia, edo horrelako zehozer, demanda handiagoa dutenean, zuk produzitzen duzun energia baino, sistema guztientzako energia ez dago. Eta kolonia babesten duena da kupula hori, orduan nik uste dut egin nahi dutena da zera. Energia zaizunean heltzen, kupularen indarra edo, ez, bera doa. Eta orduan geta daiteke, heltzea puntu bat nun kupula ez dizu protegitzen,
zizu babesten, ez dago energiarik zuri babesteko, eta orduan, triskada, kolonia, klimatologiagatik edo, pikutara joateko posibilitateak, besterik ez. Baina, bueno, ikusiko da horrelago, ez zaite hori inoiz aldatu, ez ezer, baina, bueno, ikusiko da. Besterik gabe, hori da pizkan ni botatzen dudan, airera botatzen dudan, okurritze zein dan ideia, baina nor daki zer izan daiteken benetan. Eta beste falta zaidan azaltzeko falta zaidan menua edo botoiak hauek dira, hauek lau. Hauek lau egiten dute referentziak eraikin mota ezberdinetara, fioatzen bazarie, lau eraikin mota daude. Egiten dute referentzia eraikin mota ezberdin hauetara. Lehenengoa da errekurtsoena, bale? Eta hemen ikus ditzakegu ditugun, eraikita ditugun, hemen daude bi jardin botatik, bat da jardina, eta bestea da zera, investigatzekoa eta bar. Zurazki gutxi barru bigarren bat egingo dut, nabaritzen dudalko ja rekurtsoak nahiko zera handitut eta holan, pizka bat harinago lortzen dut dira, baina bueno. Hemen ikusten dugu hori, ditugun eraikin ezberdinak, era honetara egiten dugu genuen bezala, joan algara informazionetara, eskumako botoia sakatuz, ditugu hori, resursiz, errekurtsoak, industrialak, sozialak, eta nabena, kasu honetan bakarretakoat alfa hangarra, baina bueno, pizkanaka. Eta hori da gutxi gora bera joko daukan misterio gehiena, hasieran zaila egingo zaizue, tutorialak ikusi, benetan, nik neko, bueno, ikasi dunan eta ikusi dunarekin hortik azaldu dut, behar bada informazio asko hor plof batatean izan dut benetan, batean jasotzeko, baina bueno, joan frogatzen, joan jolasten, tutorialak ikusten, eta nik gomendatzen dizuet, oso itxura hona dauka, berriz gaude bestekin gertatzen zen bezala early access bat, 12-13 eurogatik, garesti iruditzen zait, hombre, grafikoak ondo daude, jokoa maitzak onak izango dituela ematen du, baina, klaro, guztia nola eramaten duten arabera. Nola eramaten dutenaren arabera, baina, bueno, dudak, berrepikatzen dut, dudak bota, beldur gabe, bale? Baina, bueno, jokoa ondo doa, oso itxura ona dauka, egia da, eta oso ondo dago, egia esan da, oso ondo dago, nik oso gustoko daukat, baina lehen esaten nuena, espizaren botoia, asko botatzen dut faltan. Espero dut urrengo betarako ja, maten du, gauza hauek desblokatuko dutela hirugarren betan, egongo dela hirugarren betat, jokonena, eta espero dut speed botoi hori ja egotea, zeren eta faltan botatzen da, orain ja, dena behin azaldu dudala, ez dago gauza asko egiteko, gehien bada itxarotea, eta itxarotea gauzak produzitzen joatea, orduan, klaro, speed botoi hori ez egotea denbora aurrera eramateko, kriston putada da. Kriston putada. Porque zeren eta egon behar naiz hemen ordenagoi aurrean hitz egiten bakarrik pantabaia bateri edota zuk jolasten bazaude edo nor, zuk edo nik edo nor claro, jartzen dut adibidez hainbat gauza lan egitera, adibidez hau, behar dudalako dirua eta behar dut dirua eta jartzen dut hau lan egitera zera produzitzeko eta esaten dute, bale, 37 ziklo, bale, 37 ziklo, 37 ziklo izan aldira, gutxi gora bera 15 bat minutu, bizitza realeko 15 bat minutu, orduan, klaro, hori, ostia, puta dautza da, 15 minutu egon behar izatea geldirik, hori produzitzeko eta gauzak egin ahal izateko. Baina, bueno, konfiantza dukat aiegan, ematen du, emaitzan izango dutela. Gainera bitxikeri bat da jokoa, ingelesez eta gaztelaniaz dagoela, ez dago gaztelaniaz guztiz, baina gaztelaniaz dagoela ere, eta hori bitxeari dutzen zait, arraroa delako,
hasierako bi hizkuntzak ingelesa eta gaztelania izatea. Horrek eramaten hau pentsatzera eta behiratu behar dut egileak ia hemengoak Espainiakoak diren. Zeren eta arraro iruditzen zait, egia esan, oso arraro iruditzen zait. Eta, bueno, ez dut uste Amerikarrak edo beste estatu batekoak pentsatzen gaztelania jartzea bere hizkuntza baino lehen, klar. Hombre, Amerikarrak badira igual bai gaztelania be mundu mailan hirugarren edo laugarren hiztun gehien daukan hizkuntza dalako. Baina ezakit, frantsesarekin bat edo alemaniarrekin bat jartzea logikoa ikusiko nuke, ez dakit, hori eramaten du pentsatzera hemengokoak direra jendea edo jokonen sortzaileak, ez dakit hori da. Nire teoria eta behiratu behar dudan gauzatxo bat, duda hori asetzeko. Eta hemengoak badira, espainiarrak badira, igual animatzen naiz, nahiko ondo eman, nahiko gustora egin nolako atzoko entrevista, espero dia gauerako presti izatea bideoa jauneko egunean, espero, ez dakit. Ordun, hori txutzen da nabea. Hemengoak badira, igual plantatzen dut entrevista egitea, grabatzea, eta gero euskaratzea, baina ez dakit, ikusiko dut. Ikusiko dut nola egiten dudan. Baina, bueno, edo egiten badut, ez dut uste egingo dudan. Beste atxoko izan zen oso berezi bat, eta gainera tipoa Bilbokoa zen, orduan baina hain berezia zala, bengoa zala, eta hor, aprobetsatu nuen, eta galdetu nuen, eta egin genuen. Beitu, eszenarioak egin dira, jode, 150 eszenario, bola hostia. Hori irabaziko dugu, kriston dirutza, irabaziko dugu hor. Venga, eszenario gehiago. Nahi dut, behingoz plataformarekin, ole, 10.000, falta zizko bakarrik 4.000 eta 100. Hau salduko dut diru pizkat lotzeko. Behar dut, plataforma hori hobetzeko, behar dut, hau, badago, plataforma egin dagoerako, eta behar dut, hau. Eta hau, kostatzen du, energia eta kostatzen material hau. Materialak erosteko, 5.000 kostatzen dute, eta da, dirutza. Orduan, bueno, aurrezten joan behar naiz, ez da beste dezer geratzen. Dudak meserez bota, beldur gabe, geratzen joango naiz, ez da dudarik ikusten dudanez, eta gutxi gora bera, hau izango da zuzeneko, pizkat gehiago egongo naiz, ordu bat betera arte edo, baina ez dauka ezer gehiago erakusteko. Hau da, holan jokoa daukan misterio nagusiena. Horri bai, gonbidatzen zaituztet frogatzera, eta lasai, lehenengokoan pikutara joango zari, benetan. Joango zaretelako pikutara lehenengo aldean gertatu zitzaidan, hau da nire bigarren edo hirugarren partida, eta orain nahiko ondo noa, nahiko ritmonean, baina, bueno, pizkanaka joan, lasaitasunez, eta prisa gabe. Eta besterik gabe, egia esan da, hau ez dauka misterio gehiago, lehen komentatu dudana euskalekoa, gogoratu, gero birigotzen nahi denean ikusi nahi baduzue nola egin dudan egitaragoa, aprobetsatu. Eta hori da gutxi gora bera dagoena gaur erakusteko. Ez dauka ikusten duzuna ez dauka inolako misteriorik. Baina, bueno, Euskalean saiatuko nahi aliketa gauza gehien egiten, aliketa alde gehien joaten, baina ikusiko da zer egin dezaken eta zer egin dezin dudan, lana dela eta amalan egin behar du, noiz hemen igual etorren naiz etxera txakurrateratzera eta gero itzultzen naiz, horrelako mobidak direla eta orduan, bueno, ikusiko du nola egiten dudan. Ziurazki txirrundula dudala eta beka nire etxondoan dagoenez, etxondoan komien artean, ibiltzen 21 minutu, txirrindulan, txarrena izango da gurutzetara igutzea,
zeren eta gero beste guztia da maldan bera. Orduan, nik ez produt txirrindulaz joaten naiz, nik uste dut, bueno, igual azkenean antzeko, ez dakit, olibiliko naiz. Azkenean igual, porque gurutxetaraino igotzea, bueno, gurutxetara igotzea ez da inbeste. Txirrindularekin segurazki asko ere gutxiago izango da. Eta gero dena malda, ez dut uste, igual 10 minututan, egingo dut, kronometratuko naiz, lehenengo egunean ez, aita datorrerako bila, kotxez, ordenagailoa sartzeko eta eramateko, portzeto joan, baino lehen teklatoa pizkatu behar behar dut, ordenagailoa pizkatu behar dut, antivirusa joango naiz pasatzen egun hauetan, 2 baino gehiagotan, eta lehenengo egunean ez, baina bigarrenean, ziurazki, bigarrenean ez, zuzenean nagolako 7 arte, eta gero zuzenekoa, eta gero itzultzen naiz ona. Hirugarrenean igual frogatzen dut txirrindulaz joatea, eta gero hortik lanera txirrindulaz joatea, porque ez da beste munduko zer. Eta paseo polita da txirrindulaz egiteko lan egiten dudan tokira arte. Beraz, bueno, ikusiko dut nola montatzen dudan. Ikusiko dut. Ezke gero lanera joateko dagoen mogi da txirrindulaz jo naiteke, txirrindulaz izango litzateke 40 minutu inguru edo gutxi gora bera, ez dakit ondo esaten, baina etxeraino, claro, guztia da, claro, hasieran maldan bera dena, gero maldan gora da. Orduan nahiz eta igual malda asko ez izan, nabaritu egiten da malda hori. Orduan, hasieran igual 10 minututa egiten duzun hori, igual gero 15 minutu dira. Edo gehi. Orduan, eman gehienez jota, 20 minutu izatea, 20. Eta gero handik basurtora dira 10 minutu, basurtotik bihotz sakratua, eta gero, esango litzateke Euskaldun aurrera joatea, Euskaldunaraino dira 5 minutu, baina maldan bera, eta gero altik aurrera bidegorri hartuta, guztia maldan bera da, horretara joateko igual hobeto da metros joatea gainera beko ondoan izan, ez dakit. Ez dakit, neuria burua joaten eri zait, ez dakite nola egingo dudan. Jarriko dute plastikoak tipa hauek lan egitera. Play. Konglomeratua daukogu eta hau, hemen joan dalgara koronok hartz eta, egin diru aurreztu nahi dut, baina hori joan dalgara hori, konglomeratuak eta birziklatzen. Eta gutxi gora bera, nahi baduzu bota, eta nahi baduzu berriz azalduko dut, irikiko dut berriz Worda, eta momentu baten berriz azalduko dizuet zein den Euskaleko plana, zuk esan bingen. Orduan komentatu eta nahi baduzu, hori jarriko dut eta erakutsiko dizuet berriz momentutsu baten. Bota, jarri, zuk esan, nik hemen adiri gongo naiz, zuk esan. Nahi baduzu, irekiko dut eta komentatuko dizut. Zuk esan beldur gabe, zuk esan. Zure komentariaren zain, lagun. Zuk esan, zure komentarioaren zain nago. Zure komentarioaren zain, zuk esan, nahi baduzu, zure esanetara, zuk nahi baduzu, berriz irikoko dut momentutxu baten Worda, azalduko dut berriz, eta utziko duzu zenekoa. Baina hori, zuk deko zu potera bingen, orain bertan. Zuk esango duzu, nahi dut, egin, edo ez, edo lasai, edo gero ikusiko dut, ez izan beldurrik. Zuk esan. Zuk esan. Zuen esanetara nago ia. Ia, ez oso ez baina ia. Ni nahiko zerritzala naiz, baina puntu bateraino. Puntu bat, baina ez jarri ez oso, puntu bat ez oso behan, baina ez zeruan bez, bale? Zeruran joango naiz, baina ez egingo ian, bale? Tartean,
esan dezakegu, gutxi gora bera estratosfera inguruan dagoela puntu edo, bale? Jakin dezazuen, inguru hori ibiliko da estratosferan. Normalan Kerbal Space Programan koetea botatzen dudanean, normalean zerkatzen dute estratosfera eta guzti hori. Baina, hori beste joko bat da, beste indi bat, eta beste egun batetan, zuzenekoak egin dezakegunak oso polito, baina Space Programa oso polita da, eta gravitate joko hori, joko hori gravitatearekin oso ondo jolasten du. Oso jodidua da, hain ondo egitea gravitatearen efektu hori. Oso jodidua, baina oso ondo dago egina, oso ondo dago egina. Eta jarraitzen dute aktualizatzen, momentu hori orain dago, ez dakit betan edo alfan dago, edo pre-releasean edo, eta super ondo da joko hori. Super zaila da, hori bai, txakurra agurtzen dizue betiko lez. En fin, super ondo dago jokoa, oso gomendagarriare. Bera penetan edorosi bat baduzue, alzako pako, benetan. Bai, ni baino boteretsua zarete, bai. Ez dakit zenbat atxeratzen den. Hori pizka bat, YouTube nahi duenaren arabera, batzutan harin egiten dizu eta ez batzutan super denborazko hartzen du. Nik noz baiten bideo bat prozesatzeko izan dut 24 ordu eta ni como no me jodas YouTube, osea, pumba! Osea, da Googleeko ofizinetara joatea eta pumba, eta kartera bota. Baina, bueno, nik uste mentik ordu bat edo 2 ordutara edo prozesatuta egongo dala. Gutxi gora bera, bale? Orduan, bueno, besterik gabe, nik uste dute mendik ia utxiko dugula, ez dauka misterio gehiago, ez duelako misterio gehiago jokoa. Espero gustuko izatea, gustuko izan baduzue, bakizu zuen behar duzuen, eta esterik gabe, urrengo arte lagunok. Agur, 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 agur.